gaurkoan Navarraldeko Beñi Agirre kolaboratzailearekin egoteko aukera dugu, Gipuzkoako historia nafarra Euskal Herria osotasunetik liburua kaleratu du eta orkestera etorri da. Arratsaldeon, Beñi. Kaixo, arratsaldeon. Beno, Gipuzkoako historia nafarra. Bai. Hor izenburuan pixka bat deskribapena dago, ez? Bai, nik uste dut izenburua berak esaten duela zertaz dijoan edo irakurleak zer espero dezakeen liburu honetatik, ezta? Izenburua osoa igual agian esan beharko litzateke, eta da Gipuzkoako historia nafarra, baina Euskal Herria bere osotasunetik. Orduan, bai izenburu nagusia eta azpiko izenburuak ondo adierazten dute ze ikuspegitik idatzita dagoen liburua. Eta baita ere, zer errealidadea edo islatzeko asmoarekin dagoen idatzia, izenburuan bertan. Eta orduan, aurkituko duguna da Gipuzkoaren sorkuntza edo, bueno... Bai, aurkituko dugu Gipuzkoako historia, baina jada bigarren paragrafoan esaten den bezala, Gipuzkoa ezin da ulertu, Gipuzkoako historia ezin da ulertu, ez bada Euskal Herriko beste lurraldeen testuingurua berberean. Ez dago Gipuzkoako historia independente bat. Gipuzkoako tokiko eta leku horretan bizi den jendeekiko historia amankomuna da Nafarroak, Euskal Herriak, Euskaldunok bizi izan dugun historiarekin. Bat egiten du, ezin da ulertu hortik aparte. Eta Nafarroaren barne egon zela aipatzen da, hor? Bai, jakina. Nik uste Euskal lurraldeak euskera hartzen baldin bada lurraldearen eremua bezala, euskerak lurralde oso zabalak hartu ditu. Eta Nafarroak, Nafarroko erresumak, Iruñako erresumak, izaera linguistiko hori izan duen lurralde guztia, ez zuen bere baitan hartu politikoki, nolabait esateko. Hau da, Iruñako erresumaren eremua murritzagoa izan du da, euskerak izan duen lurraldea baino, ezta? Baina, Iruñako erresumak eta gero Nafarroko erresuma izango denak hartzen du bere baitan, bai Bizkaiko zati osoa Iruñako erresuman, Nafarroko erresuman erdia edo, baina Gipuzkoa erabat Nafarroa da, Nafarroa da 1200 arte. Eta gaur egun ezagutzen ditugun mugak, noiz agertu ziren? Muga horiek esan dezakegu pixkanaka, konkistaz konkista eginak direla. Eta egina daude ere nolabait ez diseinu edo geografia edo arazon natural batzuei edo begiratuta edo askotan sinistu erazi nahi badigute ere barduloen lurraldea eta zala hasieratik ezeztatu egiten dira hipotesi guzti horiek. Gipuzkoako mugak ez dagozkio herri diferente baten mugei edo ez dakize izaera geografiko edo baten izaerari, ez. Zordizkio nolabait, konkistaz konkista, Kastilak alde batetik eta Akitaniatik Frantziak markatu izan duten territorioa. Eta mugak 1200 aurretik eta 1200 eta 1512 bitarte horretan, muga horiek izan du dira oso aldakorrak. Ataun hauzako gaztelua eta ataungo gaztelua beraiek, batzutan Nafarroaren esku zeuden, beste batzu zeuden Kastilaren esku, Gipuzkoa oraindik ez zen existitzen, baina Kastilaren esku zeuden, gauza bera gertatzen da Hernani, Arano, Goizueta lurralde horretan kaso batzuetan muga beraino gestezan, beste bat. Orduan, muga markatze hori edo asentatze hori historian prozeso bat izan du da. Eta beti oso lotuta Kastilak izan du zuen penetrazio edo sartze, barneratze ekintza batzuei lotuta. Eta zer ondorioak izan ditu azkenean euskal kultura oraindik amankomuna da, ez? Euskal kultura bai, baina euskal politika ez, euskal instituzioak ez daude.
Euskal kultura bai, hizkuntza ere bai, eta hori da nolabait gaur egun adierazgarri bat, herri berbera dagoela mugaren bi aldetan. Orduan, herri berbera balima dago muga lerro horren bi aldetan, zer dalatan muga hori? Zer dalatan markatuta dago muga hori? Muga ez da kulturala, ez da linguistikoa, ez da gizakian edo bertan bizi diren jendeen arteko muga. Muga da administratiboa eta politikoa, argi eta garbi. Eta gauza jakina da, 1200en gaztela konkistatu zuela orain Gipuzkoa den parte guzti hori, hor markatu dintzan muga lerro bat, gero gaizkileen muga edo deitu izan zaiona, eta bestaldean geratu zen gaur egun ezagutzen dugun Nafarroa, baina horrek ere 312 urte besterik ez zuen iraun zen, azkenean Kastilak Nafarro garaia ere konkistatu egin zuen. Baina muga hori hor mantendu zuen. Eta orduan dena Kastila izan da, 1550etik Espainia izan da, muga hori mantendu zen, muga administratibo, politiko eta estrategikoa da. Hau da, Espainia Kastilak interes berezia zuen eta du, hor muga marra bat jartzeko, administrazio desberdinak izateko, nahiz eta gaur Espainia barruan gauden denok, bai Nafarro garaia, bai Gipuzkoa, Bizkaia, Araba eta bar, ezta? Baina horri erantzuten dio ez arrazoi kultural bati, baizik eta arrazoi politiko, estrategiko eta administratibo bati. Eta zertan onuratzen dio? Berari ez dakit, baina guri sekulako kaltea egiten digu. Eta kalteak begibistakoak dira. Lehen deno Nafarroa ginen. Eta bagenun nolabaiteko identidade bat, bagenun uste edo zena bat, herri bakarrak ginela, ezta? Administratiboki mugatu egiten daranean, batzu pasatzen dira izatea, batzuk dira baskoak eta bestira dira Nafarrak. Eta da arbitrarioa, zen, imaginatu zazu, Kastilak lehendabizi konkistatu izan bazun, gaur Nafarroan lurraldea, hori izango zen Baskoniak, zen Baskoiak horti datoz, Baskoiak izango ziren gaur egungo Nafarrak, Baskoak, eta gaur Baskoak garen horiek izango gineaken Nafarrak. Orduan, ez dago azpian bi herri bakar bat dago, zatituta dagoena, interes administratibo eta politiko batzuek eraginda. Eta horrek, nolabait, gure egiten digun kaltea da, oztopatu egiten duela, herri bakar bat gerala, eta gainera, nik uste dut alde hortatik, behin da berriz, zirikatzen dute, Euskaldunok, Baskongadetako, probintzietako Euskaldunok gauza bat gerala, eta Nafarroak beste batzu direla. Eta gainera, ausartzen dira esatea hori betidanik izan dudala. Eta gezurraren gainean jarraita dago. Liburu honen asmoa ere bada, gezur guzti horiek salatzea, argitara ekartzea, eta hori ze garaietan nola gertatu den, eta zeri erantzunez gertatu den kontatzea. Eta zertan ikus daiteke hizkuntzaz aparte, lurralde berdin baten parte izan zela? Bai, demagun Pirineoak adibidez, ezta? Pirineoa mendi lerro altu bada eta izan daiteke muga geografikoa, ezta? Baina behitu, Pirineoan iparralderan eta Pirineoan hegoaldea berdin gertatzen da. Euskalduna daude alde batea eta Euskalduna daude bestaldea. Eta Pirineoak pixka bat ondixeagoa balima dira eta ez bada muga izan, ze muga, ze geografiak, ze ibaik, ze mendik egin dezake muga alde batea eta bestaldea bizidan jendearena. Ez dago muga fisiko, geografiko, bestelako historiko, ez, historikoki herri bera izan geha. Esan dugu, Iruñako erresuma garaian, Nafarroko erresuma garaian, egitura politiko berberean ginean denok. Beraz, hori oso modu artifizialean
sortutako muga bada, eta hor oso garbi ikusten da, jende berbera bizikea alde batea edo bestea, nahiz eta egiten digun kaltea da nolabait, identitate aldetik landu nahi izaten da, baskoa, izaera bat izango baliz bezala, Basque Country eta Nafarroko esparruak. Orduan, kalera begira ere badirudi bi herri desberdina bezala saldu behar dirala. Ez dira saltzen ez da inkluso Espainia bezala baizik, eta turismo bat da komunitate autonoman egiten dana, eta beste turismo klase bat da Nafarro garaian egiten dana. Horrek berak, kanpokoari ikustarazten dio, bi herri dirala. Herri bakarra garenak antolatuta dago, bi herri bagina bezala azaltzeko. Hori da, nolabait, herri hau banatu du egindunak, atzetik dauen interesa. Eta Gipuzkoa izena beran ere hori ikus daiteke, ez? Etimologikoki. Bueno, baina Gipuzkoa izen hori dator Ipuzkoatik. Ez sartuko iputz hori dena, baina iputz, bai, eta iputza zer zan? Ipuzkoa zan Nafarroko erresumaren antolaketa administratiboan bailara bat. Etzan gaurko Gipuzkoa, ez? Erdialdeko Oria bailara edo erdialdeko antolamentu administratibo bat. Nafarroko erreinuak han zuen tenente eta tenentzi baten eremua. Oraingo Gipuzkoaren barruan zegoen San Sebastian de Hernani beste tenentzia bat eta Aitzorrotzekoa beste tenentzi bat desberdina. Durango aldea Aitzorrotzeko tenentzi barruan zegoen. Orduan, ez zegoen horrelako banakitarik Nafarroaren barruan. Gipuzkoa bera ere etzan existitzen 1300, hau da, konkista eta ia 200 urte eta beranduago. Nondi dator izena? Nafarroko erresumaren tenentzi batetik hartuta. Beraz, bere sustrai Nafarra begibistakoa da. Okerrena da, orain arte ez dala esan hori. Hori ezkutatu egin izan dute. Eta ezkutatu egin izan dute, noski, lehen komentatzen genuen, guzti hori estaltzeko. Betidanik mundua denetik, Gipuzko alde batean egongo baliz bezala eta Nafarroan beste aldean. Eta Lapurdi beste aldean eta Bizkaia beste aldean. Eta hori ez da egia, hori gezur handia da. Orduan eskoletan ematen den historia ezberdina da Gipuzkoari dagokionez. Oso importantea da liburu bat idazta, historia liburu bat idazterakoan, garbi izatea relatoa ze ikuspegitik egingo dezun. Eta nik relatoa egin nahi nun Euskal Herria bere osotasunetik ikuspegi horretatik. Hau da, Euskaldunon ikuspegitik egin nahi nuen. Batzuk esaten dute ez, nik historia neutroa egiten dut, gezurra. Ez dago historia neutrorik. Eta egiten den historia ofiziala, eskoletan guri irakatsi izan digutena, eta gaur egun ere, naiz eta euskeraz, baina historiaren sujeto historikoa Espainia eta Frantzia izaten da. Eta akademiatik eta ofizialetik etortzen den historiaren errelatoa izaten da gaur egungo Espainiaren edo Frantziaren osaketa justifikatzeko relato bat. Ez da izaten relato neutro bat. Ez da izaten gertaerak kontatzea. Baizik eta gertaera batzuk aurrera jartzea, lehenengo planoa jartzea, eta beste batzuk ez aipatzea, eskutatzea, horren nolabait idazlearen, historialariaren estrategi komunikatibo baten funtzioan egiten da. Eta nik garbi esaten du, nik ere bai, nik Euskaldunen ikuspegitik egiten dut. Eta oso historia diferentea ateratzen baldin bada, da beste batzuk, beste sujeto historiko bat hartu dutelako referente bezala. Ze metodologia erabili behar da historia aztertzerakoan? Saiatu behar da ahalik eta zientifikoena eta nolabait kontrastatuena edo izateko, ezta?
Orduan, eskuartean erabiltzen ditugun dokumentoak, normalean dokumento berberak dira. Nik badauzkat hemen aipamena, publikatu gabe, argitaratu gabe dauden dokumento batzuen aipamena, referentziak eta reseinak, baina dokumento guzti horiek ezagunak dira, nik ez dut asmatu ezer. Beste jende batek erabili duen iturri eta dokumento fisiko berberak erabili ditut. Gertatzen dena, dokumentuak irakurtzen jakin egin behar dela, eta irakurtzen dezun hortatik ere jakin behar dezun nolabaiteko loturak egiten. Gauzak ezin dira isolatuta kontatu. Isolatuta kontatzea ez da kontatzea. Kontatu behar da beti testu inguru baten barruan. Orduan, 1512ko gaur egun frogatuta dagoen 1512ko konkista bat izan zala, orain dela urte gutxi arte, hori saltzen ziguten borondatezko entrega bat izango baliz bezala. Edo Gasteizko setioa, kontatzen zuten, ez Gasteiztarrak errenditu egin zuten, Nafarroko erregeak abandonatu egin zituztela. Gasteiz egon zen 9 hilabetez setio bat montatuta, gaztelak han barruan zaudenen kontra. Orduan, gaztelak balima zauden harresietatik kanpo, harresien barruan ez ziren gaztelarrak. Gaztelarrak izan bazian, 9 hilabeteko setioa ez daka logikarik. Orduan, gaztelarrak irabazi egin zuten gerra, hori dokumentuetan dago, eta gainera historiografian dago. Baina, ez zen referentzia ez da Gasteiztarrak pozik eta gozea zutelako batu egin zirala gaztelakin. Ez, gaztelak inbaditu egin zuen Gasteiz. Setiatu eta harresiak inbaditu gero, sartu eta gero, baina hori da konkista. Hori da konkista bat. Eta konkistak ez dauka zilegitasunik. Konkista gertaera bada, konkistatuta dago, baina konkista eskubidea ez dago munduan. Beraz, eskubidea espalima da, legitimidadea bai, izango dute barrukoak. Berez, naturalak diren personak, persona horiek sortutako erakundeak, persona horrek sortu duen kultura. Eta garbi dago, Euskal Herrian bertakoek sortu duten kultura, hizkuntza eta instituzioak, dira euskal kultura, euskera, hizkuntza bezala, eta instituzio nafarrak sortu dute. Hau da, gaur egungo Gipuzkoa eta Bizkaiko jendeak ere parte hartu zuten erakunde nafarrak sortzen. Olitekoak bezain beste, edo Iruñakoak bezain beste. Hau izan zen, Euskaldunen, Baskoien sorkuntza politiko bat. Bere zabalpena izan zuena, bere eremu euskerarena, baino murritzago, baino bere eremu ekonomiko eta politiko eta administratiboa izan zuena, eta galdu zuena ez berez, baizik eta beste batzuen konkistaz. Hori da realidade, hori da kontatzen dena. Euskal Herria osotasunetik izan arren, Araba eta Bizkaian zentratzeko beste liburu batzuk ateratzeko ematen du? Bai, noski, Gipuzkoakoa egindan bezala, gaur egungo Gipuzkoakoa egindan bezala, gaur egungo Arabakoa, Bizkaikoa, Lapurdikoa, Xuberokoa egin zitekeen. Agian interesgarria izango litzateke ere borobiltzea Euskal Herri osoko historia nafarra ero osatzea. Baina gaia badu, hau da lehendabiziko, nik esango nuke, lehendabiziko apunte bat. Eta ojala eta espero dut beste batzuk edo atzetik datozen ikerlari eta datozen historialariak hau gainditzea eta hobetzea. Donostian aurkeztu zenuen liburua, eta zen nolako erantzuna izan zuen? Donostian aurkeztu genuen eta oso leku esanguratsuan, Donostiako itsas eta untzi museoan. Batez ere, bai Gipuzkoa eta bai Nafarroa, bere osotasunean, bere historia oso lotuta dago itsasoarekin.
ezin da ulertu ez Gipuzkoa, ez Nafarroko erresuma itsasorik gabe. Eta berez, Nafarroko erresumak sekulako jipoia jasotzen du itsasoaldeko lurraldeak Kastilaren esku pasatzen diranean konkista bidez. Orduan, geratzen da Nafarro garaia hori, geratzen da itsasorako irterarik gabe. Eta Kantabriko, Baskoniako kostaldea deitzen diot, eta kostaldeko Baskoniako kosta guzti hori, hasi Castro Urdialesetik Baionaraino, hori da Ebrotik iparraldeko lurren irtera naturala. Eta irtera naturala danez, hor azpian egon da harreman ekonomiko, familiar, etniko, linguistiko, beti lurralde hori, beraz Iruña, beraz gaur ezagutzen dugun Nafarroa, Nafarroaren irtera naturala da gaurko Kantabrikoa deitzen zaion itsasoa. Baskoniako golko hori. Zaragoza Mediterraneora begira dago. Zaragozatik erraxago gertuago daukate Ebro ibaian bera, Mediterraneo iristera, Kantabrikora iristea baino. Beraz, benetako banaketa fisikoa, bai, ez mentala bakarrik, markatzen du Monkaiok. Markatzen du Monkaiok. Eta berez, Nafarroko historia begiratzen baldin baduzu, Nafarroko erresumaren zabalera Monkaioraino iristen da. Monkaiotik bera, hor, gaur egun Aragoi deitzen badiote ere, hori etzan Aragoi, hori izan Zaragoza, Aragoi da, hortik gorako, aran, goia, goiko arana. Gaur egun hori adibidez, desitxuratuta dagoen bezala, goiko arana Monkaiotik hasita dago iparraldeko kostaldera begira. Eta bere bizitza historiko guztia horrela egin izan du da. Eta horrek markatzen du. Horren markatzen du muga naturala, kultura, sinismen, hizkuntza eta politiko antolaketan barruan. Monkaiotik bera beste sujeto historiko bat dago. Uste alduzu garrantzitsua dela guzti hau jakitea etorkizuna eraikitzeko? Zalantzarik gabe. Gauzak ez dira gertatzen norbaiti okurriten zaiolako edo olako jende brillante bati, inventoak bezala, invento baten atzean ez dago kasualidadea, invento baten atzean normalean egoten da urte askotako lanketa. Herri baten etorkizunean urte askotako lanketa egon behar du. Ezin da asmatu, haitu, nahi okurritzen zait, ez, zu herri bezala, zuri persona bezala nahi ezuna esan dezakezu, nahi ezuna proposatu dezakezu, baino herriek, kulturak, gizarteak, normalean eramaten dute progresio bat, eramaten dute bizitza bat, izateko modu bat, eta hori invento bidez ez da aldatzen. Horrek beharko luke nolabaiteko adierazpen berri bat beti dijoaz edo goaz berritzen. Baina berrikuntza horiek soil-soilik ulertu daitezke atzetik daukasun bagaje guztietatik. Hau da, jakin dakigunetik eraiki daiteke etorkizuna. Ez jakintasunetik ezin da ezer eraiki. Hori garbi dago. Bukatzeko, nun aurkitu dezakegu liburua? Liburua aurkitu daiteke Nabarralden. Aurkeztu nazun bezala Nabarraldeko kidea naiz. Nabarraldek egin du, editatu du edo zabaldu du. Durangon jarri genuen salgai, nik uste harrera oso ona izan duela. Nabarraldeko kideek edo sustatzaile edo bazkideek etxean jasoko dute, eta bestean nolabaitek online etxeratzeko aukera edo izango dezuen. Primeran, Gabonetako opari bat, ez? Espero dut, opari oso polita izatea.
Ez da liburu mardula, ze normalean historia liburuan nahiko mardulak izaten dira. Dokumento historikoak aipatuta daude, baina ez daude hemen erantzita. Eta da relatoa, irakurri dutenak behintzat, batzuk esan didate, hasiera pixka kostatu zaiela, baina oso errez irakurtzen den liburuxka bada. Eta gaia oso interesgarria da. Nik uste dut gaia interesgarria, eta ez dut esango liburua, baina gaia badala erabakigarria etorkizuneko Euskal Herriarentzat. Hau ulertu gabe, nekez ulertuko dugu gaur egun konfliktoan edo jokoan dagoen estrategi eta geopolitika guzti hori, ez dago ulertzerik gure herriaren oinarriak non dauden ulertu gabe. Eta ulertzeko jakina ikasi, irakurri eta jakinin behar da. Hor daukagu Gipuzkoako historia nafarra. Eskerrik asko, Beñi. Eskerrik asko zuei eta nahi zuen arte.